Udaletxeko balkoi gainetik zer nolako ikusmenak. Berriro ere ikus daitezke hemendik gauz nabarmenak. Baztan zopata ardoarekin pixkat berotuz barrenak. Berriro ere elkartu dira San Anton maite dutenak. Berriro ere elkartu gara pasa zain bertzean ordu. Sopa batzuek jateko ere badira nahikoa modu. Denak hor zaute tragoa bota eta egin mila otordu. Gutantu nasi eta orduan euria geldituko du. Botatzen digu orain tartetik tartera. Pixkatateri egon du baliz zer nolako egoera. Baina berriro ere hasi du tanta gainbera. Baztan zopekin eta euriakin aurtengon azeko gera. Euria hasi egin du eta arkupea peterlepo. Aukera ederra dugu guztiek hor arkupetan jateko. Baina alare batzuk aurrean daude guri entzuteko. Motibo ederra aurtengo zopak janta denak argitzeko. Egun ederrau zaindu nahiean zer nolako alegina. Besta ederrau lehendikan dator hori da gauza jakina. Behi eder batek loratzen zuen plaza ederrau aintzina. Gure San Anton eguna zenta gure bestarik haundina.
Zuen besta zen besta handina, ta akabo horko zamak. Bertze urte batez elkartu gaitu, San Antonon etxeen planak. Nik aurrerantza begiratuta, ikusiaz hainbat xarmak. Zehar gazti ederra denok batera, gaztit ta gaztit izana. Giro polita ikusten dugu, besta giroa nabarmen. San Anton beti hola ospatu, izan oi bai ziguten lehen. Galderatxo bat guztientzako, oraintxe badaukat hemen. Jakin nahi nuke hemengo denak, mezan egon ote diren. Bai, ziurrenik, ene laguna, bate beuren bertutea. Goizean jeiti ta apezatin, egina egunan trutea. Orainona ta haietuaren, hause da nere ustea. Sakratua da guzti hauentzat, meza beti entzutea. Besta honetan zozketa ere, egiten dute gainera. Diru pixka bat biltzeko hori, izaten baita aukera. Zar etxeraino hurbiltzen dira, denak urtetik urtera. Bezarkada bat gure gandikan, hemendikan zar etxera. Bezarkada bat gure gandikan, hemendikan zar etxera. Elkartu eta moduak dira, Ostian ikusgarriak, zaharretxean daudela eta ez dira une larriak. Beraiek egin ohi dituztenak, ez dira gauza berriak. Bihotzetikan maten dituzte aretxe eta txerriak. Bihotzetikan maten dituzte aretxe eta txerriak. Sartzeak ditun eskasi oiek, hain ditugu nabarmenak. Horrek
zabalak izan gaitezen, beraientzako gehienak, zaletxekoak laundu ditzagun, handikan kanpo gaudenak, zar etxekoak lagun ditzagun, handikan kanpo gaudenak. Beraiek ere gozatzen dute, olako egunen baten, gozatzen dute lagun artean, bazkaltzen edota jaten, jarraitzen dute oraindik ere, persona onak izaten, eskatzen diet urte askoan, egun hau bizi dezaten, eskatzen diet urte askoan, egun hau bizi dezaten. Aspaldi asko izana zuen, egun honek hasiera, zaretxekoak ta hemengoak, bizi baitute batera, etorkizunan pentsatu eta hauxe datorkit barnera, zaharretxera joan gaitezen bertso batzuk kantatzera, zaharretxera joan gaitezen bertso batzuk kantatzera. Zure eskaintza ez dut utziko, orain erantzunik gabe, eta hemendik erantzungo dut, orain suabe, suabe. Agiz gustora joango gara, handaude xarkoien alde, bertso saio bat egingo dugu, eta gainera debalde, bertso saio bat egingo dugu, eta gainera debalde. Haien aurrean gustora asko, behar baitugu guk jardun, eta han bertan ezagutuaz, noski horren bertze lagun. Egun ederrau, egun politau, egin dezagun hain txukun, hemen beharrean hurrengo urtin
zarretxean egin dezagun, hemen beharrean urrengo urtin, zarretxean egin dezagun. Zozketarekin dago giro hau loturik, lehengo ohitura zarra ez dugu galtzerik. Naiz ta zozketan ez den hainbat sinisterik, egoitze erosi alduk aurten errifari. Errifak saltzen hemen leno dira hasi, naiz eta ezin dugun giro ederrau nasi, erosi ote dudan behar duzu ikusi, aurtengoan rifarit nik ez dut erosi. Aurten ere egon nahi hemen gertuko, bertzelaen ulpola ere ulertuko. Rifak saltzen zituzten neronik lekuko, erosi gabe zuri ez da tokatuko. Tokatzeko erosi behar da lehenbizi, naiz batzuentzako den hor hainbertze krisi. Kotxean sartu eta bidean bixi-bixi, lotartu egin naizta nien naiz iritsi. Berandu etorri da gaur Elizondora, oraindik berandugo Bittorren ondora. Lotan pasatzen duzu gainera gustora, naiz ta galtzen den lotan pasten den denbora. Lotan gustora nengon, ni laguna haizu, rifak saltzen zebiltzan gogotsu ta sutsu. Naiz nik gaur aretziri ezin eman musu, eta zer horret Bittor erosi alduzu. Onate torri eta erosten naiz hasi, kuarrila bat hartu dut nahi gauzu ikasi. Loteria erostek badu hainbat grazi, 2 eurotan saltzen du nahi gauzu erosi. Beraz momentu zara rifaren zaindari, saria izango da eder bezain haundi. Ez dut nahi rifarikan eta izan argi, total tokauko zaio berriz apaizari.
Aizak utzi zigun, iaz gorri-gorri. Mezu bat argatikan, gaur diot igorri. Horrela esan diot, nik aurra paizorri. Aurtengoan ez zaitez, onera etorri. Hemendik eginaz, berai hainbertze dei. Aztu ditu euria, aztu hainbat odei. Ta etorri erosi, ez zirenak ez sei. Erosi omen ditu, errifak berrogei. Maia utxikan dago hemendik begira. Maiak ja ez da urbalen zeukan dira. Horko botil guziak ia ustu dira. Joango mendira oso urrutira. Baina oraindik daude zopa batzuk lasai. Oiek jateko ere gu ez gerare gai. Erbaitegatik hartu dugu eta gaur jai. Batzuek hartu dute oizateko guzai. Jakin nahi nuke zenbat kobratzen alduten. 50 euro ari naizen zuten. Hainbat ezen bilduko orduan ezaurten. Ondotik ari dira gustora ikusten. Jan omen dutela eta daude oso gustora. Solasean pasatu zainbertze denbora. Han eta solastea da lehengo moda. Solasa egin eta ardoa kolpora. Gustora janetare etzaie axola. Hasieran zioten oieko momola. Abik izango dute Kristoren kontrola. Alkoholez josita barruko odola. Han sopa bat danosti 3-4 trago. Behin hasi dira eta jo eta akabo. Bioi entzuteko egin beharra klaro. Momentun kolesterol konturik ez dago. Horrela ez dezute hain gaizki ematen. Horrela bizitzeko dira ikasten. Urte askoan segi bastan zopak jaten. Ta gu bezalakoak gustora jasaten. Baztango alkatean lehen biziz lanean. Gainera ari omen herri izenean. Hortxe ari omen da zopena janean. Guk ere jango dugu geisten garenean. Sopa batzuk guretzat beharko gordetu. Sopa batzuk inbio nahi baitugu lertu. Opak jatea dugu gaurko ontan tratu. Taola gure tripa behar dugu edertu. Ze
bertsolari deusjan gabe ere. Janta edan eta orduan dotore. Izan nahi dugulako guk gaurko errege. Gasolina behar du gure motok ere. Uste gabe luzatzen hemen ari gera. Naiz kantoan gustora gaur bihotz batera. Orain jautsi gaitezen guzopa jatera. Opak jangabe mendinez goaz etxera. Beti bezala etorri gera, onera borondatean, rato goxo bat pasatu dugu, goxoki zuen artean. Batzutan hola elkartzearen, ez denez gure kaltean, denok hemen osasun zuta, zorion eta bakean, ia berriro elkartzen garen, denok datorren urtean. Etorri gara esan ziguten ta erran genuen goazen. Nola nahi ere gu bihotz oraindik ez gara eta azartzen. Hortxe zaudete hasi zarete, gehiago arkupean sartzen. Gu behintzat orain bagoaz eta hau ez zaigune ezatzen zen. Ea berriro holko giroan, geran hemen elkartzen. Guardion denoi eta hasiko gara ja San Antongo zozketakin. Zopak oino justu banatzen nahi direla, baina bueno, ja tendu zen bizkertian, ernegon zenbakitara. Bueno, aurten erran behar, hemen dauden lau neskamutiko Baztango ikastolako 5. eta 6. mailako neskamutikoak dugule. Daude gurekin Julen Urrutia Teletxea, bere Zarraio Eztarra dena, Irati Biguria Etxabarri, Elizondokoa, Xuan Sarrea Etxegarai Elizondokoa, eta Maialen Perez de Nanclares Etxabere bai Elizondokoa. Eta hoxe, lauak daude Baztan ikastolakoa 6. eta 5. mailan. Zozketa, badakizu urtero bezala, aratxe bat, berri bat, bibildotx eta magra bat. Aratxa, erran behar Arizkungo Estebaneako baserriko aratxea dela, miga bat, bedratzikoa, eta ipetu ere bai, eta eskerrak eman Azpina elkarteari, berak bere laguntza ere baduelako eta parte hartzen duelako zozketa unten. Alde batetik, aratxea bilatzen, eta gero ere bai, ekonomikoki laguntzen. Eta hoxe, eskerrak Azpina elkarteari. Eta bueno, pues hori hasiko gara ja, zozketan, erran behar 8.000 zenbakitara ez gara llegatu, horren 7.000 gaudela. Hasiko gara 4. premiotik, horren leheniziko zenbaketako dena 4. premio zeinde. Eta hasiko gara, hoxe, leheniziko unitateak, 10-koak, 100-koak eta 1000-koak. Eta hoxe, neskamutiko batakute zenbaki, errein dute zenbakiren, eta gure idazkari eta hanpatuko du pizarran zenbaki. Baina hoxe, leheniziko premioa izan dira 4. premioa. Bigarrena, hirugarrena, bigarrena, eta azkeneko atrako dugu aratxe. Bueno, pues, hasiko gara. Vamos, lo varío, vamos, bien.
irati, eta be, suertea denei. Bat. Julen, Arraieztarra. Hau, 10-koa. 0. 0. Horai Maialen, atrako du 100-koa. Bat. Bat. Eta orai Xuban, 1000-koa. 6. 6. Hor dugu laugarren zenbakia. 6.101. Laugarren zenbaki. Orai, hirugarrena. 2 bildon. Bost. Paraos. Zortzi. Zazpi. Bi. Orai, bigarren premioak. Zerri. Bi. Unitatea. Bost. Zazpi. Bat. Bueno, eta hori azkenekoa, Aratxia, a ber. Sei. Bat. Hiru. Ikastola, txikia, hurbila eta bizia. Orain zuen seme alaba matrikulatzeko epea irekita. Heziketa osatua eta eleanitza. Ikastolan eskuaraz ez ezik, eskuaraz bizi.
Irakaslegoa esperientzia duna, metodologia eta teknologia berrien aldekoa. Baztan ikastola, kalitatezko hezkuntza. Ikastolan denok gara gu. Ikastolan eskolaz kanpoko jarduera, jantokia eta garraio zerbitzuak baditugu. Orain aurre matrikulazio epea erekia. Zatozte guregana, ez zarete damutuko. Bilera informatiboa urtarrilaren 26an arratsaldeko 5:30. Matrikulazio epea otsailaren 1-tik 7.